aipatu beharko banu zer egiten duen horren berezi edo zer esplikatzen duen, ez? Askotan aipatu izan den bere lidertza edo karisma hori, ba hainbat elementu edo, ez? Aipatuko nituzke. Akaso lehen bat da ze gaitasuna duen edo ze almena, ez? Kolektiboaren, jendearen nolabait animo egoera, asmo edo interesei forma politikoa ematekoa, ez? Badu kriston gaitasuna hori akaso besteok intuizioz edo, baino hitzez azale ezin dezakegun horri konkrezioa eta esandako, ez? Forma politikoa emateko. Hori litzateke lehen elementua, ez? Bigarren bat aipatuko banu entzuteko gaitasuna da, ez? Neri hasiera-hasieratik ezagutu bezain pronto arreta eman zidan zerbait izan zen, ez? Ba, bueno, ni desente gaztetxoagoa nintzelako eta alarik ere, jode, esateko nuen hori beti arreta ikaragarriaz entzuten zuelako, ez? Interes handiz, ez? Eta hori egiten du mundu guztiarekin, ez? Hori ere nire ustez bada ahalmen importante bat, ez? Beste bat bada empatizatzeko duen ahalmena edo gaitasuna, ez? Eta kasu zehatzez ari garela, joneri arreta eman izan dit beti espetxean nola, bere esku zegoena egin izan duen beti askotan merezi ez duenaren alde ere, ez? Baina beti hori laguntzeko prest eta bestearen azalean jartzeko gaitasun hori ere badu, ez? Berak esan ohi du txantxetan benetako komunista bat dela, ez? Eta benetako komunistek bihotz berak direla, ez? Eta azkenik azalduko banu, beharko banu barkatu bi hitzetan zer den karisma, ez? Definizio asko dagoelako, baina Neronek nere emango dut, ez? Zene zerbait baldin badu Arnaldok hori karisma da, ez? Nik esango nuke badela gaitasuna unerik zaienetan ere izan pertsona bati edo kasuan herri oso bati irribarre bat ateratzeko, ez?